Beasain, Gipuzkoako lurraldearen barruan kokatuta dagoen udalerria da. Donostiatik 52 kilometrora dago, Oria ibaiaren arroan. Goierri eskualdeko herririk handiena da eta 14.023 biztanle inguru ditu. Hiriguneak 159 metroko altuera du itsas mailarekiko, eta herria 500 eta 800 metro arteko altuerak dituzten mendiez inguraturik dago. Kokapen geografiko berezia izateak komunikazioen arloan paper garrantzitsua jokatzea ekarri dio Beasaini. Gainera udalerriak izan duen industria arloko garrantziari esker, auzo herrialdeekin eta beste herrialde batzuekin ere oso harreman garrantzitsuak ditu. Gaur egun, Madril-Irun Paris burdinbideak zeharkatzen du eta era berean errepidezko komunikazioen gurutzagune garrantzitsua da. Landaretza klima epelezeari dagozkion ezaugarrietakoa da. Urte osoan zehar dituen temperatura bareak eta prezipitazio etengabeak direla medio. Beasainen, asteartero egiten da baserritarren azoka Loinazko San Martin plaza azpian. Gernika pasealekuan aldiz, arropak eta beste elementu batzuk saltzen dituzten postuak ere izaten dira. Bestalde, hilean behin, lehen larun batean hain zuzen ere, bertako produktuen azoka ere egiten dute. Asteartetako azoka 1926an hasi zen eta lehen larun batekoa berriz 2017ko otsailaren 4an. Asteartetako azokan, barazki ekologikoak saltzen dituen baserritar batez gain, barazkiak saltzen dituzten beste 6 baserritar ere izaten dira, eta baita ogia izaten duen beste postu bat ere. Horretaz gain, 2 fruta saltzaile postu, bakailaoa saltzen duena eta olibak eta gozokiak ere eskuragarri daude. Larun bateko azokan berriz, barazki ekologikoak eta bestelakoak, behi eta ardi gaztak, landare eta loreak, haziak, eztiak, eta artisaurara egindako tartak eta poltsak ere topatu daitezke bertan. Baina honena bertaratza izango dugu, ezta? Hitzordua Leire Artorarekin egin dugu, Beasaingo alkatearekin, goazen beraren gana. Bueno, Leire, asteartea, Beasainen gaude, ikusten dugu hemen azoka martxan dagoela. Ze garrantzia ematen diozu zuek asteartetako azokari udalan aldetik? Bai, guretzako oso garrantzitsua da, ez? Azkenean Beasain eta Beasaindarron garapenean elementu garrantzitsu bada azoka. Eta esango dugu, tradiziozko topalekua ere badala, ez? Historikoki behar bada, lehen sektorea gure ekonomiaren oinarri eta sustengo izan da, orain ez da, tamalez, baina bada nolabait gure baserritar eta ekoizleek ekoizten dutenaren uzta merkaturatzeko tokia, ez? Jendea hemen elkartzen da, topaleku bat bada eta sozialki ere horrek garrantzia dauka, ez? Gure nortasuna eta gure euskararen transmisioan ere bide egokia delako. Nolako balorazioa egiten duzue asteartetako azoka honen inguruan? Balorazioa eusten saiatzen gea eta momentuz esango dugu, itxura polita daukala, ez? Balorazioa zer da, azken finean ikusten dugu belaunaldien arteko aldaketa hori galtzen ari dela, ez? Bai ekoizle eta baserritarren ikuspegitik, baina baita erosleen ikuspegitik, ez? Azkenean gure erosketako ohiturak aldatzen ari dira, lan baldintzak edo ordutegiak tarteko, eta hori horrela, astearteko azoka hau osagarri moduan jarri genuen larun bateko hilabeteko lehenengo azoka bereziko. Horrekin zer bilatzen da, beste perfil bateko eroslea gertura dadin azokara, askotan gazteagoa izaten dana, denbora gehiagokin datorrena, eta hori horrela, guk balorazio positibo egiten dugu. Astearteko azoka honi osagarri moduan hilean behin jarri diogu momentuz behintzat larun batean, eta ikusi da perfil berriak, gazteagoak, eta alde horretatik pozik gaude. Aipatu dezu ezta, aldaketa hori egin dezuela, egun bat gehitu dezuela larun batetan, aurrera begira, erronka hori izan daiteke, edo ze erronka dituzu bestela etorkizunari begira?
Udalaren ikuspegitik erronkarik nagusiena biziraupena da. Azkenean ez da erraza, ikusten den bezala belaunaldien arteko galera horrek gure azoka ere ezbaian utzi dezake, eta guk gure erronka eta gure esfortzu guztik hortan jarri ditugu, ez. Batetik, ekimen ezberdinak martxan jarriz eta baita azpiegitura ezberdinak, ez. Azoka modernoago bat, takila elektronikoak dituenak, eta azoka egunetan etorri ezin duen erosle horrek ere bere erosketa jaso ditzakenak, tailer didaktikoak egin izan ditugu, eta zentzu horretan ikastetxetara ere iritsi gara, ez? Beasaingo 5. eta 6. mailako ikasleak, 10-12 urteko ikasleak jaso dute gure aldetik, udalaren aldetik, zer dan elikadura osasuntsua, zer dan garaian garaiko produktua erosteak dakartzan onurak, eta horrekin tailer bat jasotzeaz gain, 11 osasungarri bat egiteko aukera eduki dute, eta baita hemen kontatutakoa bere etxean kontatu eta ea azokara gerturatzen diren gurasoen laguntza. Hori izan da praktikan jarri dugun ekimenetako bat. Osakidetzarekin ere lanean gaude, azken finean osakidetza bat egiten du udal bezala, udako eskola agenda 30-30 lantzen ari diren proiektu horiekin, eta zentzu horretan bereiek ere hizketaldi bat emango diete ikastetxean. Helburua zer da? Bertan saltzen den produktuaren onurak balioan jartzea, jakinaraztea, eta noski ekoizle eta baserritarren lana ere balioan jartzea. Josetxo, asteartea eta Beasaingo azoka, kontatu guztu zure postuan zer daukezun, zer eros genezaken? Hemen topatuko duzuena da, garaien garaiko berdurea, ni barazi ekologiko niteiot, eta urten zehar 57 variedade diferente topatzetu gutxi gora bera, sasoikoa, beti topako duzuna. Ekologikoa aipatu duzu eta esan behar daukagu ekologikoan lan egiten duen bakarra zarela, ezta? Beasaingo azokan ekologikoan egiten duen bakarra, ekoizten duen bakarra, ni honen naiz. Letxugea, tomatea, piparra, outo, porru, borrajia, kalabazinek, madariko urdara esaten du. Txorizero, patata, babarruna, urrek. Ni gehien bat lan egiten dut temporadako barazkiekin. Ez dakagun egutegirik, dena kanpo librekoa da, eta pixka temporadan dagona. Beti aukitzen dut patata eta tipula, eta gero hori temporadana, oaintxe piparrak, gernikak, pipergorrik, italiano eta kristal. Azoka, zergatik saltzen dezuzuk azokan? Batetio, gure produktu merkaturatzeko oso toki egokialago, salmenta zuzena dela guztuzatu barrekoa, hori da azken batez guri garantia emango diuna nolabaiteko gure produktu merkaturatzeko. Salmenta zuzena eta beste alde batetio klientekiko harremanare lantzezulako eta bestelako ikuste ez dan lan bat, egitea konfidantza lan bat lortzea klientekin eta norberaie betetze dio lan bat izatea. Beti oitu geha, lehena gaztetan ebitzen ginen esnea partitzen. Behiek jaken dugu inutzen da batza dedikatze ginen. Ni hasi nintzanen, azkenen bezeroakin harreman estua dakasun momentua da azoka. Intermediariorik ez dakazu, prezio dignok dia baita bezerontzako eta gutzako. Intermediariok sartzen badituzu, ja dena pixkat nahaztu egiten da, eta azkenen hau izan da betidanik baserritan eukidan saltzeko modua. Zuzenen bezeroakin eta kontaktu eta konfiantza hori. Beasaingo azokaz gain, beste azokan batean ere ibiltzen altzea? Beasainean ibiltzea asteartetan eta gero zapatutan ere postua jartzen dugu, eta horretaz aparte larun batetan Zumarragako azokan ere bertan egotea. Denago ibiltzen ginen da, azoka berezitan. Baina ja utzita gare, atzeti ez da gur segimenik. Larun batetan Tolosako azokan egoten naiz, eta gero astean zehar barazki kontsumo talde modun nago. Urte hauetan guztietan bitxikiriarik pasaltza izu edo gogoratzen altzara? Kuriosoa, gaur bertan hemen emakume bat adibidea bezala etorri zaigu, eta pikuk kozinatu egiten dira, plantxan egin data. Ez dakizu eta hainbat errezeta eta lehen osaten dizuna, klientekiko harremana sortatzen dira eta errezetak eman, guk ere konpartitu behaiekin, ez dakit, harreman polit bat sortzala. Beraz lan egitaz gain ikasi ere egiten duzu, Jakina baietz, hoi beti ikasten. Jende gaztea ez da etortzen.
Rumano, bai, rumanok etortzen dira. Baina bestela ez. Amonak behiz desagertzen nahi dira. Eta zein daiteke jende gazte hori erakartzeko? Ja ez dituzu ekartzen. Hor supermerkatu handita juten die, handa hemetik eosi. Bai, jende gaztek gaina hemengo produktuak ez ditu estimatzen. Bain pizzak eta hori daren modan. Bueno, kontatu jazu, zetik erosten dezuzuk azokan? Bueno, nik usten dut bertako generoa hemen saltzen dana, hori ere mantentzeko eta bultzatzeko, hemen erosi behar dela azokan. Eta gaina generoa egiten ona izaten dela, benetan, oso genero ona. Bi gauza horiek nik uste dira, merezi dola azoka etortzea. Bani, azokan erosten dut normalen astea pero etortzen geha. Barazki garaiko barazkik eta erostean momentu honetan adibidez tomatek eta iruditzen zait beharrezkoa dela baserritarrak jaisten duten produktuak gu gastatzea eta Hemen azokatik zer da gehien gustatzen zaizuna? Barazkik eta generoa eta, nik uste azkenen etortzea, tarteka dauketenen, ez beti, baina, aldetenen, etorri eta hemengo giroare baita. Garaiko barazkiak, tomaten, saladako, baserriko produktu oroar. Eta zer da hemen azokan topatzen dezun gauza, produktori beste tokitan topatzen ez dezuna? Ni uste bertako produktua horren jaso berri eta horren freskoa ez dela beste ere batzutan. Salen tokia hundietan ez da alako generoik egoten. Oso zaila, orduan bertako gauzak gauzteko eta jaso berrik etorri bertzea azoka. Nik hori nahiko garbi daula. Produktuz gain, badibidez igual gertutasuna... Dudari gabe gertutasuneko produktu dielako eta azoka daon bitartzen eta hemen daon bitartzen beste inoa ez nahizkuten begiratzea. Ez dakit, aurkitu dezaketen barazkik da segurazki bai, baina ez hemengo freskotasunekin ez. Azokan erosketak eginda, orain sukaldera goaz. Bueno. Kaixo, Xabi. Vale, mentxe. Erosketak. Bai, dena oso politiazon jarrita, da oso freskoa. Eskerrik asko, Oain zure txanda da. Venga, eskerrik asko. Zuri, agur. Beno, gaur azokatik ekarri dugun barazki guzti hauekin, egin behar ditugu plater bat, txerri masailakin, eta arroza barazkiakin. Ze barazkik erabili behar dugu, arroza egiteko? Bueno, lehendabizi arroza martxan jarri dugu zutan, urakin eta oliba oliokin pixkat, bale? Erabiliko dugu kalabazina berenjena, pipergorria berdea, azanaria eta porrue. Hoi arroza egiteko, hoi txiki mozuta, bale? Hoi arroza egiteko. Eta gero, masaia jartzeko, kolore pixkat emango dugu kazola baten, eta gero gainetik jarriko dugu barazki baino beste moduz mozuta haundixegok, jarriko dugu berriz, tomatea, piper gorrie, berdea, porrue eta tipulea. Hoi utziko dugu gero salda batekin, barazkikin indako salda batekin jarriko dugu zutan, eta egin da gero, aterako du karrilerak, turmisa pasa, kolatu, eta ligatu pixkat maizenakin, eta brillo pixkat emango jo, eta horrekin gero montatuko dugu platera, bale? Orduan, hasteko, erakutsiko dizuet nola moztu barazkik, arrozantzako, eta moztu behar du txikie, bale? Ikusin behar da, baino arrozakin batea egin behar da, bale?
Orduan jarriko du barazki guztik batea. Tamainoa hau izan behar da, hola. Hola moztuta dana, hau beti basea eman, behatzak ez mozteko, eta kalabazina ere, importantea da gero palatera politia geratzeko, tamaino berdinen moztea barazki guztik, bale? Gero naztuko du dana, eta dana batea jarriko dugu, irekitzen danen ura, arrozakin, gatza pixka botako dugu, eta gero barazki guztik tamaino hontan moztuta. Adibidez, esan duguna, berenjena, kalabazina, tipula pixka jarriko du, piper berdea gorrie, eta bainak, eta porru pixka, bale? Dana, hoi sabore emango dio. Bueno, orduan hemen ja, daukegu ja arroza, uretan ja jarrita, orduan egingo da, barazkik, lehen esan dako nola moztuta, jarriko dugu. Hau izan behar da, arroza, hain behar dugu, arroz kremoso bat, bale? Hala, barazki guztikin, hau oso koloretsua geratuko da, eta hemen daukegu, ja, txerri masaiak, pixka kolorekin, bale? Eta ja, rehogatzeko dana jarriko dugu barazki guztik. Hau utzuko dugu ondo rehogatzen dana. Bueno, orduan ja, hemen falta dena da, ardo pixka botatzea, ardo beltza botatzea, gero salda, barazkikin indakoa salda, eta guzti hori, gero egosita, utziko du reduzitzen egosten, eta masaia egin da gero, saltza pasa, atera ingo dugu masaiak, saltza ondo pasa, turmizatik, koladore batetik, ligatu pixka, puntu eman, eta gero ja montau ingo du platera, bale? Hemen daukugu ja ontxok, plantxan pasauta, arroza, bere barazkikin eta, ja enplatatu dauzket, eta hemen karrillerak bere saltza pasauta, eta hor daukugu bere kolorekin, ondo, bale? Orduan, guain enplatatzeko, egingo duna da, arroza ja jarrita dauket, eta, bueno, adibidez, hau, bakoitzen bere guston, baina egingo duna da, adibidez, hemen, hau hola jarri, hauxe, hemen, eta karrillera bat, jarriko dugu, hor, por ejemplo, bale? Saltza pixkat, gainetik, ez asko, karrillera ikusteko, ontxoa ikusteko, eta arroza ere bai. Hemen garbituko du pixkat, eskin hauek, bale, eta ordu, hauxe, hau, fuera, bukatzeko, holaxe, pixkat, kolore berde pixkat, eta honekin, baukeu beste plater bat, nahiko barazkikin enpleauta, eta goxo-goxoa. Hurrengo arte! Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, plater aberatsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure kultura eta tradizioa mantentzen jarraituko dugu. Datorren saiora arte lagunok.